Pues resulta que las peanas las ha hecho él, con el torno y en casa, o sea, ¿por qué te quitas mérito? Bien, pero si eres impresionante, eres magíber, baina impresionante. Bai, ingo dut, gracias ingo dut. Yo sé que he visto un poco más Eskerrak eman nahi ditut udaletxeari, utzi ditelako aukera eman ditelako hau ere erakustokia jartzeko eta nire artelanak. Eskertu behar ditut etxekoak, sufridoreak direnak nire egunerokotasun horretan nerekin batera egon direnak eta buru belarri egon dienak nire aldetan nerekin. Eskertu behar ditut bereziki hor zer eginda edo Langarika, Aimar, hainbat eta hainbat pertsonak azkenean lagundu diatenak hemengo piezak egiten edo peanak edo horrelakoak, ez? Eskertu behar ditut, etorri dianak, bai, ez? Eta familie orokorra eta lagunak, ez? Etortzeagatik, asko eskertzen da. Hori bai, lehenengo eta behin eskerrak eman nahi diet guztiei. Eta gero pixkate azaltzea aldera edo zer egin dudan edo nire erakusketa hau nondik nora datorren urteak neraman ezer egin gabe, ezer bereziki. Egiten beti zaude egiten gauzatxo bat, bestea ez, baina horrelako erakusketa potolo bat edo lan potolo bat neon ikusi gabe edo egin gabe. Nik lehen esaten hon, pixkate hor nekoala grina hor gordeta, baina oraingoan ja irten da. Eta hor ere eskertu behar dut nera matxoi. Zer nera matxok etxiko lanak mordua jarri eskit. Tartean dauka izena erakusketa eta tartean da garai honetan eukideguna, justu konfinamendu baino lehenago edo COVID-a ja hor zebilenetik orain gaur egunan arte egindako artelanak edo lanak izan dira, ez? Guzti honen hasiera izan zen proiektutxo bat, ikastolako proiektutxo bat zela azoka solidarioa. Eta hor nahi gendun, 3. eta 4. mailakoak kanpaitxoak egitea. Horretarako molde batzuk antolatu genitun, bakoitzak egin zezan molde horren gainean bere kanpaitxoak. Zer gertatu zen, molde etxo horiek laborategi bat izan zen, batzuk eskaiolakin, beste batzuk zeramikakin, eta horiek erraustu behar ziren guzti horiek eta pixkate kaskar xamar sortatu zian materialak nik jaso nitun, eta horiekin iazko emakume egunerako egin nitun artelan batzuk. Hasieran hemen dauzkazutenak 3 dia hor bizitzan, bestalde batetik da gizartea, eta beste batetik da etorkizuna edo esperantza edo itxaropena, bai? Edo niri gustatuko litzaidakena. 3 pieza horiek daude hor. Eta gero hortik abiatuz, esan bezala kanpaitxoak daude, eta kanpaitxoak dauzkazue, horre alde batetik urretxun dauden erraldoi burua handiak, San Juan Zua, gaur San Juan eguna da, eta San Juan Zua sorginak dantzan, herriko jendea, eta txalapartarik eta txistulariak ere daudenak, eta bestalde batetik, festatan ere jan egiten dugu bapo, eta bokaukok ere hor daude. Bestalde batetik dago Legazpiko Miranda olako edo Burniarekin lotuta dauden gizonolak, eta gero Zumarrakoa San Juan egunetik hasi eta ia novena edo itxeko edo Santa Isabel egunean edo hortik bukatzen dugula, gure aurreskua. Gure aurresku dago horre erakutzita. Aurten izan da lehenengo gabonak amagabe eduki ditugunak, orduan hor zuhaitxo baten gabonak daude pixkate aditzera ematen ditutut, eta gero nire beste mundu bat ere dala beste multzo bat dala kirol mundua, da nirekin ere hor dagona, ez? Eta orduan kirolari edo kirol desberdinak daude horren adierazita edo. Antiokoateak daude, eta gero ja bigarren zatia, beste erdia, erakusketa erdia,
Horrek zer ikusi daukan, ze azkenean konfinamendua etorri zen, eta martxoaren 12an ama hil zen. Eta orduan ama da, hor azkeneko eta erdiko eta garrantzitsuena ama da, eta bere oroigarri bezala egin nuen artelana. Ama bat, 5 anai arrebakin inguruan gaudela, besarkada bat biltzen dugula, gure ama. Eta beste pieza batzuk badaude, horre zerikusia daukatela bata bestearekin, platerak eta zeramikakoak egindakoak, da bestetik, hor ere, eta daude errautz kutsak. Ama hiltzanen, zendu zenen, azkenean esaten duen eta nun gorde, ez? Horiek ere, azkenean, hildo horretatik esaten dut, nerea behintzat banoa prestatzea, hemen inorez geha geldituko, bizi betirako, ez? Da orduan, nerea behintzat prestatzea noa, eta pare bat hor erakusten ditut. Guztia ulotzen duena eta tarte honetan bai egin duguna, eta nik uste dana suertatu zaigu, da kanpoaldea bizi ginela korrika baten, eta azkenean behartu gintuzten etxean sartu, lasaitu, eta barrurako lana egin dugula, ez? Nik uste dut dena gertatu zaigu, gure bildurrekin, gure momentu honekin, eta gure momentu txarrekin, ez? Eta orduan nik uste hor da hola meditazio egindako, eguneroko meditatutako eta nik marrazkiak egindako edo marrazki hauekin egindako artelanak daude biltzen dituztenak, pareta guztiak jazten dituztenak, ez? Eta lotzen gaituna. Pare bat artelan ere daudela, nik esaten dutena horre meditatzen ari dan jendea, edo otoitziken, edo mundua hor nik uste beste ikutsu bat egin degula. Eta hor ere pixkata saltzen dana. Bukatzeko, etortzen den guztia, anima hau etortzea, ikustea, eta gaina parte hartzea. Aurten ezin izan dut txalapartaik, ezin bere hasiera edo berezia ezin izan diote eman, baina bai beste Antioko interpretazio zentroan egin nuenean, 15ean egin non artelan baten sosketa, eta hor parte hartzeko eskatzen detena, da interaktuatzea jendearekin, eta hor duen izango da, nahi duenak papeltxo bat hartu, marrazkitxo bat egin, eta hitz bat jarri, ze emozioa edo ze suertatu zaion, edo ez dakiten egin, ez dakit marrazten, adibide batzuk ere badauzkazue jarrita, itxeko, kopiaketa, ez? Kopiatu eta itxatxi, hor ere, maila desberdinetan, kostatzen zaienei, maila bajoeta. Gero besteak, sormena dena daukagu, eta garrantzitsuena, eta politxen izango litzateke, bakoitzak beria jartzea, ez? Eta hori, animatu, gaur hasten da, San Juan eguna, eta 4an bukatzen da, Santa Isabel ondoren, eta hemen daukazue ikusgai.